Antxonek esan dit nei, kanta behar dezu, baina etzazula gaur, inorzuk mespretsu. Amak esan dit nei gaur, kanta umoretsu, finala begietan hor dago urretsu. Bertxotan umoretsu dago gaur Legazpin, horrek urretsu harrak burutik dakazki. Nere intentzioa daibiltzea ez gaizki, bertxo puntuak etan gutxien ez zazpi. Bertxo kantutan gabiltz eta gabizlarri, lagunduaz guztiok eta denok elkarri. Arran ora degu guk umorea ekarri, eta ez gera izango gaur konfarregarri. Eskola degu txikitatikan, ikasketaren iturri, gutxinakagu ikasten goaz, baina gezurra dirudi. 11 aldiz esan digute, bat eta bat direla bi, baina oraindik nik eskolatan matematika ez dut garbi. Baina oraindik nik eskolatan matematika ez dut garbi. Gaur urte bete ibiltzen nintzen, oso libre, oso aske. Ta gau batetan neskatxa baten, barren denak nitun bete. Ohartzerako igaro dira 9 hilabete, eta aitatxo bihurtu naute ni horrela derrepente. Gaztea nintzen, da joaten nintzen, astero erromeritara. Gustokoa izan, ta ezin zintudan, orduan nipaken laga. Konplejo gabe, biratu nahi nizuke begietara. Baina neskatxa, maite xarmanta, perfektu egia zara. Etzera edo zeren aurrean lotxatzen, naiz eta erdietan ez degun asmatzen, baina saiatzen gera bertsoa bukatzen, jendea gero hasten baitzaigu txalotzen. Ibon Sotille. Ze ordutan joango zera gaur etxera. Hori nere buruai
eindako galdera. Naizta estetan eran zerbeza bat bera, joango naiz goizeko zortzirak aldera. Ta Nerea Elustondontzat. Jendea nunbait ondo pasatzen ari da. Guztiak tonto gisa gero ni begira. Saioak badulako nahikoa dizdira. Gaztelekura ere etorriko dira.